Ora. Gero, maizetatik ofizio hartu nizuen modernista. Eurien fundizioako plakak eta modelo egiten. Hini joa zen hogei bat urte pasan, modernista. Egon zuan, denpo da bada egon zuan, fundizio eta bierra asko bakatu zuen. Orduen zerratu nire enpresia, Hemen udaletxien joan alkate orduen, nire aititaz hartu monon duzitek azan. Beha kartzelan egon ikusuan alkatia, Larregi, Carmelo Larregi. Eta deitu izan. Hade detaile egin zuen. Hade piko ezalako gudun egingo izua. Zoro gudi etxakilean euskaraz. Beden artean zen gure. Aluzio lan jodido, bien jodido. Pero por lo sanito, ahora hauzi elementu. Egarri zezokan, ze patxakilean menditzaldien etzela. Eta mendizien da asko bintzen etzela. 10 urtetik, 12 urtetik gehiago popolo edakuen da zikine batu da kampainak eta ikin jo zan, mutiko gehiago, da dekuzta, jaki. Pustoa da paso zain, ugalezien, da pentseu zeuzeela, eokizien, horre pusto da. Oin bierba egin egu. Zer, guztu bai. Torri da zorazten. Hola nazinen zuen. Da gero, normala danak guztu beste batzuk bai. Guruziaren beste batzuk pustu. Eta normala zuen, onako udaletxe baten ez toga, adendo ez toza gauza egiten. Baina nire honetxoan, eventual honetxoan nire urte terdi edoran, honetxoan. Claro, mi conocimiento asko nezeka, mazuen goabe, conocimiento asko nezeka. Ikesike, gu izeti moduko ofizio itzak, iguemo ikesiko.